Bueno, honako aurkezpenean, eki zentro gerontologikoetan laguntzen duen robot humanoidea izenekiko proiektuaren bigarrengo urteko aurkezpena burutuko dizuet. Lehenik eta behin, bueno, aurkezpen honetan aipatuko diren puntuak honakoak izango dira. Helburu orokorrak, o proiektuak izan dituen helburu orokorrak aipatuko dira. Proiektuaren garapenean edo garapena burutzeko egin diren ekintza nagusiak aipatuko dira, alde batetik zentro gerontologiko edo eguneko zentrotan egindako diagnostikoa eta honen emaitzak, bestetik buruturiko formakuntzak lanbide eziketan, eta azkenik buruturiko formakuntzak bai zentro gerontologiko eta eguneko zentrotako zuzendaritzan dauden pertsone eta langilei. Bestetik, aipatuko dira ere, ze enpresa edo eta erakundek parte hartu duten proiektu honetan lankidetzan, eta azkeni buruturiko edo ateratako ondorioak azalduko dira, eta ze ezagutza eskuratu diren laburbilduko da. Proiektu honetan, parte hartzaile nagusiak, robotika eta programazioan adituak diren Don Boskoko ikastetxeak alde batetik, eta bestetik, arreta eta erizaintzan aditua direna, EASO ikastetxea. Proiektu honetan, aipatu diren helburu orokorrak, robot sozialen erabilera ikertzea zentro gerontologiko eta eguneko zentroetan izan da. Bestetik, osasuna 4.0 kompetentziak lantzea, bai arreta eta erizaintzako ezik eta zikloetan, bertan bai ikasle eta irakasleetan. Baita ere orokorrean teknologia eta robotikaren erabilerak gizarte eta kultura zerbitzuak eta osasungintzako teknikarengan sortzen duen estigmazioa eraldatzea, hau ere baita ikasle, irakasle eta langileetan, eta azkenik ba robotikako STEAM jarduera burutzea bigarren hezkuntzako ikastetxeetan. Bueno, bigarren hezkuntza bertan bai debatxeko ikasleak edo batxilergoko ikasleekin kasu honetan. Garapenari dagokionez, lehen puntuetako bat, zentro gerontologiko eta eguneko zentroetan diagnostikoa burutzea izan da. Diagnostikoa burutzeko, hiru inkesta mota bideratu ziren, alde batetik zentroetako zuzendaritzari zuzenduta zegokiona, bestetik zentroetako langilei zuzenduta zegokiona, eta azkenik zentroetako erabiltzaile edo familiei zuzenduta zegokiona. Azken batean, burutu beharreko galderak batzuk amankomunean izan arren beste batzuk interes ezberdinekoak direlako. Bertan, inkestak Donostialdeko 20 zentro eta Oarsoaldeko 10 zentro eta bidali zen, eta Donostialdeko 9 zentroetatik erantzuna jaso genituen, eta Oarsoaldeko 7 zentroetatik. Zuzendaritzei dagokionez, 16 erantzun jaso ziren, langilei dagokionez 56 erantzun, eta erabiltzaile edo eta familiei dagokionez 62 erantzun. Ateratako emaitzak eta ondorioak labur bilduz honakoak diren. Zuzendaritzaren partetik, gehienak baliabide robotikoak eduki ezarren, interesgarritzat jo du proiektu honen iniziatiba. Azken batean, bide ezberdinak irekitzen ditulako eta etorkizunerako ateak zabaltzen ditulako. Eta horrez gain, arlo honetan formakuntza eta laguntzak izateak adaptazio horretara hori erreztu egingo lukela diote. Langilegoari dagokionez, aipatu beharra dago langilego gehiena 40 urtetik gorakoa dela, eta, teknologia mailan ezagutza gehiago beharrezkoa dituztela horrelako tresnei aurre egiteko. Hala ere, hasiera batean mesfidantza bai, baina orokorrean emozio positiboak eragin dizkiela aipatu dute. Eta, etorkizuneko egoiliarri begira, prestaketa bat burutzea garrantzitsutat jo dute. Azkenik, egoiliarri dagokionez, azpimarratu behar da, azkenean, orokorrean ez dituztela ezagutzen horrelako gailuak, urrutira joango mugikorrekin ere ongi moldatzeko ez dituzte erreztasunak, eta egia da pixkat deskonexio teknologiko hori badutela gaur egungo egoiliarrek.
ala ere garbi dago proiektu honen helburua pixkat etorkizuneko goiliarrei begira dagoela eta gaur egun burutu diren frogak ba pixkat ikusteko dela ze reakzio izaten duten gaur egungo goiliarrek. Honetaz gain, garapenaren barruan, burutu diren ekintza nagusietako bat, esperientzia praktikoa burutzea izan da. Esperientzia praktiko hauek, lanbide ziketan burutu dira, alde batetik easoko arreta eta erizaintza zikloetan burutu dira ekintza hauek, non bertako ikasleek, programazio, oinarrizko programazio bat burutzen ikasi duten Domoskoko irakasle eta ikasleen partetik. Horretaz gain, Tolosako inkulada lanbide ikastuakoak ere parte hartu dute formakuntza honetan, bertan ere arreta eta erizaintzako ikasleek parte hartu dutelarik. Honetaz gain, ekintza nagusiekin jarraituz, burutuako beste formakuntza saioetako bat, zentro gerontologiko eta eguneko zentroetako zuzendaritza eta langilei burutuko formakuntza izan da. Formakuntza hau EASO-n burutu zen, eta bertan ba zentroetako langile eta zuzendaritzakoek parte hartu zuten. Bestalde ere irakasleen batzuk ere parte hartu zuten. Formakuntza hau Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleen laguntzaren bitartez burutu zen eta bi egunez osatu zen. Azkenik garapenarekin jarraituz Domoskon ikastetxe ezberdinen bisitak burutu ziren eta bertan debatxeko aurkezpenak eta STEAM jarduerak burutu ziren. Gutxi gora bera, bi urtez, 21 ikastetxek gutxienez parte hartu dute STEAM jarduera hauetan, aurkezpen edo STEAM jardura hauetan, eta bertan, oinarrizko programazioa erakutsi zaie, bloke bidez nola programatzen diren robot hauek, eta lehen kontaktu izan dute robotikaren munduan. Honez gain, aurreikusita ez zegoen arren, armeria eskolarekin elkarlanean, robotaren oinarrizko formakuntza bat jaso zuten Boringland Herberetako zentru ikastetxeko ikasle eta irakasleek, eta hori baliatuz, egogain egoitzan, beraiek sortutako programa batzuk praktikan jarriz dituzten bertako erabiltzaileekin. Azkenik, garapenari buruzko informazio gehiago, site honetan dago ikusgai. Honez gain, aipatu behar da eta azpimarratu behar da, enpresa eta eragile ezberdinekin lankidentzan burututako proiektu bat izan dela, eta bertan, Donostialdea, Oarsoaldea eta Urolakostako zentro gerontologiko eta eguneko zentroak parte hartu dutela. Honetaz gain, EHUk, Euskal Herriko Unibertsitateak ere parte hartu du, batez ere robotaren programazio sakona ikasteko orduan, baita ere lanbide ziketako ikastetxeak, Oteiza Politeknikoa eta Eibarko Armeria Eskola adibidez, eta garapen agentziaren garrantzia azpimarratzekoa, beraiek izan direlako, pixkat zubilanak egin dituztenak zentro gerontologikoekin, bai Oarsoaldeko mankomunitateak eta Urolakostako mankomunitateak. Proiektuaren ondorio nagusitzat, azpimarratuko nuke robota erabilgarria eta maneiatzeko erraza izan behar duela, ze azkenean, langileak naiz eta formakuntza, oinarrizko formakuntza bat jaso robotaren erabileran, garrantzitsua izan behar duela, azkenean egunerokotasunean baliabide bat denez, programazio askorik ez izatea, eta momentuan bertan denbora gutxian martxan jartzeko gaitasuna izatea. Horretaz gain, robotaren erabilerari buruzko oinarrizko formakuntza garrantzitsuak dira hau bera osatzeko, ze azkenean langileak ez baldin badut oinarrizko formakuntza bat, edozein arazoren aurrean aurre egiteko zailtasunak izango lituzkete. Horretaz gain, garrantzitsutzat joda ere lanbide ziketa eta Euskal Herriko Unibertsitateak lankidetzan aritzea, azkenean, disiplina anitzeko eragileakin batera uztartuz, proiektua borobiltzeko oso garrantzitsua izan delago. Eta azkenik, hausnarketa moduan ere, aipatu beharko genuke teknologia eta robotika gelditzeko etorri dela, baina torrera hau alik eta humanoena izatea garrantzitsua dela. Ez azkenean robotika baliabide bat delako, baina pertsonek
gure artean humanizazio hori izatea ezinbestekoa baita. Proiektu honetan, bueno, transferentzia ia urte guztian burutu dela esan daiteke, azkenen formakuntza saio ezberdina burutu direlako, eta batez ere, ba, bueno, formakuntza saio hauetan, azaldu zaherako proiektu honen helburua zein den, eta ikusi dutelako helburu honen lorpenak nola lortu daitezken, ez? Bestetik, esperientzi praktikoa burutu direnean ere, bai, zentro edo eguneko zentroetan, transferentzia hori burutu da, ikusi da nola lan egin daitezken robot hauekin, eta baita ere Steam jardueren bitartez, ez? Azkenean 20 ikastetxetik gorako ikasleek parte hartzeko aukera izan dute, eta bueno, ba, robotikaren mundua eta osasungintza nola uzartu daitezken ikusteko aukera izan dute. Besterik gabe, ba, informazio gehiago nahi izan ez gero, harremanetarako informazioa, bueno, ni Xabier Uzinperurena proiektuko koordinatzaile bezala prest egongo nitzateke, eta baita ere arreta eta lizentzako proiektukideak, EASOko irakasleak. Besterik gabe, mil esker, eta eskerrik asko.